hainbat arazo izan daitezke, lotuak guztiak. Guztiok dakigunez, hainbatetan, fiskal buruak gobernuaren esanetara zenbaitetan egon ohi dira, bai sozialistekin, bai popularrekin ere. Eta Torres Dulzek bere ikuspegi pertsonala modu ezberdin batean agertu zuela, lehen bizikotz, hori nahiko ikusgarria zen, eta edozein ikus zezakeen edo entzun zezakeen. Badirudi hainbat presio izango zituela eta azkenean Torres Dulzek ez du aurrera jarraitu nahi izan. Arazo personalak izan daitezke baita ere, zenbaitetan gauza horiek osagarriak izaten dira, baino edozen kasutan gobernuak eman behar ditu azalpenak, UPyDek beti eskatu izan du, potere independienteak behar ditugula, ze bestela azkenean gauzak zatartu egiten dira funtzio publikoan eta korrupzioari ere ateak irekitzen zaizkio, Consejo del Poder Judiziala eta fiskalburuak eta beste zenbait pieza independenteak ez direnean. Partidu politikoak gauza guzti horietatik egon behar dute. Potere judiziala independentea izan behar du eta fiskal burutza ere independentea izan behar du. Hori guk beti horrela adierazi dugu eta sekula ezkera sartu bakizu postu zabalketetan eta banaketetan. Gure ustez erreforma sakon bat behar da Espainia osoan, justiziak bere aldetik egin dezan, bere legeekin, guztiok osatzen ditugun legeen bitartez, eta gobernuak bere mugak eta bere kompetentziak eta eskumenak izan ditzan, baina bere mugekin.